Ongi etorri gaurko albiste bildumara. Saharan sartzea galarazi dio Marokok Eusko Legebiltzarreko 3 diputatu dituen ordezkaritza bati. Delegazioak Sahararen egoera ezagutzea zuen helburu eta debekua ordezkari publiko gisa dituzten eskubideak zapaltzea dela salatu dute. Politikagaietan segiz, Bilduko mahai politikoaren proposamena bozkatuko dute zuzendaritza berritzeko, ez baita alternatibarik aurkeztu, bozketa telematikoa izango da eta otsailaren 6an hasiko da. Batzarkidek ere estatutuak onartu beharko dituzte. Bozketen emaitza otsailaren 8an jakinaraziko da Bilduren 3. kongresua ixteko Iruñeko baluarten egingo den ekitaldian. Legea bete eta Lakumbreren lagapena Donostiako udalari eskualdatzeko eskatu dute. 2022 memoria legearekin akordatu zen Lakumbre Donostiako udalaren eskuetan geratuko zela. Eskualdaketa oraindik ez da gauzatu, baina aurrerapauso batzuk eman dira. Aste honetan esaterako Gipuzkoako Batzar Nagusietan hizpide izan dute eraikina memoria gune izendatzearen proposamena. Helburu nagusia memoriarako, errekonozimendurako, emoziorako, bizikidetzarako, hezkuntzarako eta gogoetarako gune bat sortzea da. Memoria demokratikoaren legea 2022ko urriaren 19an onartu zen. Lege horren arabera urtebeteko epean Espainiako gobernuak Donostiako udalari lagako dio Lakumbre jauregia eta hura memoria historikoa berreskuratzeko erabiliko dela jasotzen da. Bada legea noizbeteko zain daude, urtebete aspaldi pasazela eta. Gaian sakontzeko aurrena Lakumbre eraikinaren historian atzera egin dezagun hastapenetara. Jauregia 1862an eraiki zen. Hirigintza fitxaren arabera finkak 17.800 metro karratuko azalera du. Eraikinak sotoa beheko solairua, solairu nagusi eta ganbara ditu eta pabiloi bat. Non upategia beheko solairua, zabaltza, beiratea, ukuiluako etxetegia, bi iturri eta loratege dauden. 1954an Espainiako estatuak eskuratu zuen, eta handi gutxira diktadura frankistaren atzerri ministerioaren egoitza bihurtu zen. 1983an barne ministerioari eskualdatu zioten. Urte horretan bertan eskualdaketa egin eta 4 hilabete geroago Guardia Zibilak eraikin horretako sotoan kotxetegian bahituta eduki zituen eta bertan torturatu zituen Jose Antonio Lasa Arostegi eta Jose Ignacio Zabala Artano, Enrique Rodríguez Galindo komandantearen agindupean eta Julen Elorriaga gobernadore zibilaren onespenarekin. Ondoren biktimak Alakantera eraman eta han hil zituzten. 2022 memoria legearekin akordatu zen Lakumbre Donostiako udalaren eskuetan geratuko zela. Eskualdaketa oraindik ez da gauzatu, baina aurrerapauso batzuk eman dira.
2024ko abuztuan Donostiako udalak Lakumbre memoriagune bihurtzeko proposamenaren zirriborroa bidali zion Espainiako gobernuari. Urrian Arantzadi argitu zegiari Zor Mikel Zabaltza herri ekimena eta berridatzi elkarteek proposamen bateratu aurkeztu zuten. Donostiako Lakumbre jauregia talde parapolizialek eta estatuko segurtasun indarrek Euskal Herrian egindako giza eskubideen urraketa larri buruzko memorialeku izan dadin. Aste honetan Gipuzkoako batzar nagusietan hizpide izan dute proposamen hori. Helburu nagusia memoriarako, errekonozimendurako, enboziorako, bizikidetzarako, hezkuntzarako eta gogoetarako gune bat sortzea da. Estatuaren biktimak egia, errekonozimendua, elkarrizketa eta ordaina aurkitu behar dituzte esparru honetan, Lakumbreko jauregian. Horretarako baina lehentasunezkotza dute Donostiako udalak eraikinaren lagapena lortzea. Zergatik hainbeste resistentzia, lege baten idatzita dagoen mandato bat gauzatu ahal izateko. Argi dago, estatu indarkeria jasan dugunok ez ditugu eskubide berberak eduki. Lakumbre jauregia estatuaren biktimontzat nahi dugula, gure etxe goxo bat nahi dugula esateak ez duela beste inor baztertzen, ez duela esan nahi ez dugurik hitz egingo Euskal Herrian sufritu ditugun hainbeste eta hainbeste min eta zoi. Testu inguru honetan EH Bilduk EAJak eta Elkarrekin Gipuzkoak aproposa ikusi dute Lakumbre jauregia memorialeko gisa egokitzeko proposamena eta lagapena udalak eskuratzea eskatu dute. Lege horren inguruan hitz egiten dena ez da betetzen ari, eta hori da guk ez duguna ondo ikusten, gure ustez lege baten garapenean emandako akordioak bete eta behar du lehenbailen, Donostiako Lakumbre jauregia izeneko honek lagapena behar du ja. Eta bai sinesten neguan hitz izan behar dela, baina baita ere garrantzia eman behar zaiola Lasata Zabala kasuari bertan. Simbolismo berezia daukelako eraikuntza horrek, bi pertsona horiek gertatutako bortizkeri latzarekin. Desde nuestro grupo consideramos que todo lo que se avance es en memoria inclusiva, en criterios comunes y que nos ayuden a incluir a todas las víctimas con el objetivo de verdad, justicia y reparación, debemos impulsarlo. Sozialistek diote lanketa hau Donostiako udaletik egin beharko litzatekeela. En ese ayuntamiento hay representación de todas las fuerzas democráticas y en ese ayuntamiento hay una mesa que es la denominada mesa de convivencia y entendemos desde nuestro grupo que es ahí donde se tiene que tratar. Talde Popularrak berriz dio biktima guztiak hartu beharko liratekela kontuan estatuarenak zeinetarenak. El Palacio de la Cumbre en un espacio exclusivo para recordar las graves vulneraciones de derechos humanos cometidas por los grupos parapoliciales y fuerzas de seguridad del Estado resulta no solo excluyente, sino también contraria al espíritu de justicia, pluralidad y memoria democrática que pretende promover la Ley 2022 de Memoria Democrática. Arantzadi zientzia elkartetik erantzun du legea jasotzen duela zentro estatuaren errepresioa jasan dutenentzat dela. La cesión a la que se llega, el acuerdo que se llega, es San Cristóbal y la Cumbre es para la violencia ejercida por el Estado. Lo dice muy claro. Euskal Herrian badira beste zenbait memoria zentro, Bilbon Memoria Gunea, Gogora Institutuaren xedea, Gernikan Bake Museoa eta Gasteizen 2021an inauguratu zen terrorismoaren biktimen oroimenerako zentroa, martxoaren 3ko memoriala eta 2023an erosi zen Turtziozeko Lapuente jauregia, erbesteko Eusko Jaurlaritza omentzeko. Donostiako Lakumbre eraikina estatuaren errepresioa jasan duten biktimei eskaina izan nahi da. Atzeratu egin dute migratzaileei muga zeharkatzea leporatzen dieten herritarren aurkako epaiketa. Korrikaren lehen egunean 36 migranteri Irun eta Hendai arteko muga pasatzen laguntzea egozten diete zazpekintzaileri. Urtarrilaren 28an, hau da atzo gauzatu behar zen epaiketa, hala baina urriaren 7 atzeratu da. Ona arrazoia auziperatuek konstituzio galdera bat egin dute eta fiskaltzak ez du aztertzeko astirik izan.
behar duguna da, labek oso garbi duela, langile guztien etxea izan nahi duela, eta miseriatik, derratetatik, bizitza duinago baten bila lanera, gurera datotzen langile migrante horiei, gure elkartasuna, gure babesa adierazten jarraituko dugula. Epaitzen diren militanteekin bat egiten dut, nik ere lagundu ditut etorkin batzuk Baiona arte iristen, eta denboran hemen Ipar Euskal Herrian sekulako sustengoa izan da, hemendik pasa direnentzat. Beraz, guretzat benetan lehen garaipen bat da, eta gure ustez denei esker lortu dugu epaiketa hori atzeratzen, beraz, mi esker handi bat denei mobilizatuak egoteagatik, eta baita ere eskertzeko beraz kanpainak, egin dugun kriston kanpaina, beraz eskerrak denei. Euskarari loturiko gaiei dagokionez, Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak isunak kendu dizkie ertzainei euskaraz hitz egiteagatik zigortutako donostiarrei. Donostiatik Gasteizera datorren otsailaren 7an Saski Baskoniak Tel Avivko Makabi talde israeldarraren aurka jokatu behar duela salatu dute. Euskal Herriko 40 saskibaloi klub eta talde Gasteizko 75 eragile politiko eta sozial zaleen taldeak eta kirol munduko 91 pertsonak kaleak hartu zituzten atzo Makabik jokatu ez dezan exigitzeko. Hiritarren iritzia jasotzeko kalera atera da Hamaika telebista. Adi. Hombre, egia esan da, ez zait oso ondo iruditzen olako partida bat hemen jokatzen ustea, baina ez dakit gure erabakia izan daiteken, ala goitik erabakitzen duten olako gauzak egin ahal izatea, ala ez. Ni gaizke deritzot, Tel Aviv Israelgo talde bat dela eta herrialde horre genozidio bat egin duelako. Nik uste dut, Baskonia eta Europan hango taldeak, naiz saskibaloia, naiz futbola, hemen ezin zuela jokatu behar. Ni gaizki iruditzen, baina suposatzen dut jendea egongo da pixka, egongo dela iritzi desberdinak. Ez zait iruditzen egia esan. Ez dut asko jarraitzen saskibaloia, baina partido mota hauek uste dut sozialki garrantzi bat dutela eta berse gertatzen den. Egin beharko litzatekela, ez dakit, baina egingo dela ziurazki bai. Iruditzen zaitu aitz, egin beharko litzateki. Nire ustez egia esan normala da pertsonak zerretuta egotea, azkenean Israelen gertatzen ari dena, Palestinan edo gertatzen ari dena, edo Gazan gertatzen ari dena, arazo larri bat da, eta normala da pertsonak zerretuta egotea. Bai, eskoan eta hori gutxinez. Baina ez da boikote bezik eta hemen ezin dutela jokatzen. Oso jatorra gara, baina gero genozidio babesten dugu. Ekonomia arloan, Guardian Glaseko lantegiaren aferan badugu berririk tentsio, zurrumurru eta informazio kontrajarrien artean enpresako zuzendaritzak Jaurlaritzarekin adostuta Laudioko plantako labea itzaltzeko agindu du. Adi analiziari. Urtarrilaren 30ean greba mugagabeari ekingo diote Guardian Glaseko langileek, hala erabaki zuten astelenean izandako batzarrean. Premiazko borroka labea piztuta mantentzea da. Enpresak dagoeneko iragarri baitu asteazkenean itzaliko duela, naiz eta hasiera batean otsailaren 3 zegoen aurreikusita. Mikel Etxebarriak eskualdeko elako industria arduradunak labea itzaltzeak zer suposatuko duen adierazi du. Urtarriak 29an guztiz etorkizunik gabe utziko luke ez bakarrik Guardianen etorkizuna bertan dauden, baizik eta beste 3. enpresa bat sartuko balitz.
oztu nahi duten labea 2011 urtean berritu zen, eta 15 eta 18 urte bitarteko bizitza erabilgarria du. Hortaz, laster, berritzea tokatuko litzateke. Aldiz, guardianentzat inbertsio hori jada ez dela errentagarria salatu du langile batzordeak. Pare bat bizpahiru parrafotan adiarazten du labearen egoera eta inongo txostenik eta arrazoirik planteatu gabe. Labea gaizki dagola aipatzen dute eta inbertsioak gehiegizkoak direnez, Guardian Laudio izteko asmoa adierazi ziguten. Sorpresa sartu zuten langileek guardianistearen erabakia. Izan ere, enpresak 80 urteko historia du Laudion eta isteak 171 lagunek lana galtzea suposatuko luke. Inongo aurrea bizurik gabe, erabaki zutela Estatu Batuetatik Laudioko zentroa ixtea. Erabakia hau jaso genuenean, sorpresaz hartu genuen denok, orain dela gutxi, inkluso hasi zen jada enpresa hitzarmena berriro negoziatzeko prozesua, ez? Inolako prozedimendu negoziatzaileren aurretik multinazionalak erabakiak hartu eta enpresa etorkizunik gabe utzi nahi duela jakinarazi du industria arduradunak. Salatu nahi dugu multinazionalak egiten dabilen jokaera guztia. Inongo ere edo prozedimentu negoziatzailearen aurretik multinazionalak labea otzitu nahi du, hori onartezina da. Gainera hemen ere pertsonenganako eta instalazioenganako arriskuak suposatu lezaken erabakiaren aurrean aurkitzen gara. Era berean, elak helegitea aurkeztu du Bilboko auzitegi nagusian. Epaileak guardianen agindua baliogabetzeko asmoarekin. Eusko Jaurlaritzak bere aldetik, enpresari itxieraren alternatibak aztertuko dituen aholkularitza teknikoa proposatu dio. Labearen egoera ebaluatzeko eta irtenbide posibleen analizia egiteko. Enpresak printzipioz bere erabakia mantentzeko asmoa du, eta asteazkenean labea oztu. Erabaki horren aurka joateko, enpresa batzordeak asteazkenean goizeko zazpiretan mobilizazioa deitu du. Eta kultur arloa, Malerrekako ohitura zaharrei eutsi zabian dira aurtengo inauteriak. Ikusi. Iritsi gara amaierara, euskarazko informazio gehiagorako badakizue gure sare sozialak edo 11.eus ataria duzue eskura. Ongi izan eta bihar arte. Ukatzean barruan gero arte bat gelditzen da esperantzaz betetako pasarte bat
Oroitzapenekin beteko direnak. Banatu dira bat-batean, esakara gorriak pinturiko aldira, eskutatik helduta mundua ikusteko nahiura desagertzen da. Desagertuz doan antzez betetako amets gestoak, urrunera begiratzean zora bigoa, barnean utzitako hutsunean, oroitzapenekin beteko direnak. Oso goxoa dut zopamona. Gaz gutxirekin atera zaitu erengoan. Izan laike. Nondak azogatza, mona? Asier, hemen aurrean zeneukan. Tarteka gauzak ez ditugu ikusteko prezes gauden arte. Otxoro, ala segi jaten. Yeah, academics, erokeria music, Orobat Zone. Ez ere zetikan hasi zena, bakotxak bazeuken berez izena, karplazaratu nahiko nuke dena, beldurrik etzeuketenen abizena, onena, aurrera emandako pausoarek etzeuken, atzera bueltarik, norabide bakarreko bide hontan inork ez geneuken, inolako dudarik borondatez, garaketa lokaletan, loka eta bajeretan, piztuko darkia, gaur mudok ere indako azia, sorkuntza bazkatzen dugun honestia da, maite besterik ez dugulako biltzen gara, igarotako bidearen jakitun gara, bihotzetikan sortu abaldin bada, guretzat nahikoa izan da, baina gaur modan da, ulergaitza zaitalako estanda, laik bat erligio bihurtu omen da, sarea gaurko kulturaren denda, bukatu bai baina nola hasten da, sentimendua maizegi azten da, musika da ez da zerrenda, zaintzestena erresegi hausten da, erronkaren bila, bidearen zaporea, rege aurreta zilar, udarien adorea, bangaragai, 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 esateko zerbait, bangaragai, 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 ez egoteko zai, bangaragai, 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 esateko zerbait, bangaragai, bangaragai, bangaragai.
dena kontatu nahi, da laburtzeko beste behin. Ahotxik abekoen baita, lanzjola murgildu zen. Alabazendo, alabazan berdin jarraiz ezan, noiz behin biltzen gera tarteko lan. Aspaldi dalkarri dugula ezagutzen, denborak lagun honak baititu elkartzen. Noizten nola izan zan ez dut gogoratzen, baina bai bide ontan bakarrik ez gerala ibiltzen. Euskal Herri dena denak sutan jartzen.